Neguko lehiaketan puntu bat, edo garaipen bat, hobeto esan da. Albaldima da, 4 puntuak eskuratzeko azken aukera dute bibikotek. Aurreko kuadroetan Ladutxen eta Arberen arteko lehia izango dugu. Orain arte jokatutako partidetan eginak eta galduak gehiago izan ditu. Ladutxek Arbek baino, baita jotako pilotakadak ere, partidako 105 batak, 73 besteak. Partidako 2 terdi egin ditu, Gorkak 2 mantzi. Galdutakoak 5 batak, 4 terdi besteak, beti ere partidako. Pilotakadak 116. Gorkak bere bikotean 152 terdi, eta 92 mantzik. Baina aldi berean, bere bikotean 100 altuagoa. Eta Kai Narbarte fosfora gailuetatik. Indartsu delarik, hemen doaz 4 pilotariak kantxaren erdira. Lapurditik dator Getariatik, Ludovic Laduz. Atzeko kuadroetan, hau ere Lapurtarra, Iarritzetik dator, Gorka Sorozabal. Eta oie, hemen, Biarritzetik, Gorka Sorozabal. Gaztea, da hoberenekin batera diarduena. Winter Series eta jokatzi ez dau errez. Eta plaza bat lortu dabe. Atariko txapelketa irabazi behar izan zuten. Neguko lehiaketan sartu izateko. Aurreko kuadroetan Aranjaz jokatuko duten 2 pilotariek. Jokin Arbe. Arkina Xebeindarra. Eta Mutrikuko urrengo arribitxize. Kriston jaialdizek burutu deuzuden, txapelketa jokatzen, txapelketak irabazten. Eta Winter Series honetan garaipen bat nahi deu Mutrikutik. Eta laukotea osatzeko Mikel Mantzixidor Mutrikuarra. Ziztera gora, azkenengo jardunaldize, aztera doa. Ea sakea norentzat den. Berde. Beraz, Ludovic Ladutxek emango dio hasiera partida honi. Ez dute bibikote hauek garaipenik gabe joan nahi etxera. Jaso Imanolek, bila doa, bukatu beharra dauka Jokinek. Eta ez du barkatu. Kanpon izan alda. Kanpon izan alda, ez dago, argi? Bai, kanpon izan dela adierazi dute, bai. Penie, egiz izan hortxe junjako partidue. Azkenian atzetik gatozen setian, tantua gehinez, konfiantzia egin aurra, eta azkenengo tantua gogorra izan da. Irabazti esan gaurko bide bakarra, ez dugu lortu. Eta, lan esango zupa. Rokanrola ez, desafina barik. Baina, ustot momentu batutan, nota honak ikutu dugu zela, irudi hobi emon dugu, arrezkau indogu, dana emon dugu. Gaur nik uste zintazio honakin amaitzi duzla, ez? Publikoa nik gozabin doala. Ikuskizun on bat emotera goi ez, tanto honak egin, etxera gustora joan, eta ondino, hirugarren aukera bat dugu bai. Eta azkenengo partidua gu jahaz dertengo da. Que vamos a hacer más en este torneo, pero bueno. Aire! Atzeratu!
14 goles. Es mi culpa porque es mi trabajo por delantero de hacer este último tanto y finalmente no puedo hacer. Hay que mejorar eso, estar bueno en los momentos que cuentan, en los últimos tantos. Queremos sacar de este torneo la cabeza harta, entonces vamos a jugar a tope para ganar este partido que está muy importante para nosotros. Bueno, nik uste partidu fisiko izango dela. Batez dela dutx golpe handiko mutie da, Gorka oso pelotarixe da. Nik uste Mikelek atzien domina baldauela errebesez. Eta nik aurrien, bueno, beste partidutan lez, bota eta bota ingo dut, publikoa aspertu arte. Somos competidores, entonces queríamos ganar y podemos hacerlo. Irabazteko gai gara eta horretan saiatuko gara. Horixe diote bibikotek, sakea Ladutxen esku. Luzegi. Ea bigarrena nolako ateratzen. Ez du bat ere asmatu lehenbiziko errematean. Arbek. Ez da heldu. Bat eta huts. Lapurtarrak aurretik. Bai, eta hor, bideoan amaieran entzun dugu Jokin esaten, berak, bota eta bota ingo da bela, gaur bai hasi da botatzen, ze beste partidutan nik bestot bota bileukena baino kitxea errematatu da bela, eta gaur bai hasi da errematatzen, baina lehenengo aukera honetan ez dago asmau, eta oso argi bilibiko dau, batez berak konfixantza hori hartzeko, eta gero aurrien hanka oso pizkorrak daukezen aurkari bat daukelako, eta oso ondo botaten ez badau. Gero, eraso horrek beraren kontra junak jako zelako. Dagoeneko bi pasa baditu, Ladutxek. Gehienez, bost egin daitezke dakizuenez, partida osoan. Erki kendua. Ongi Gorka. Aire! Eutsi Gorka. Mantzi! Hor Ladutxek boti eskatu dau. Ni pentseto tantu itxen ez badabe eskatuko da bela gero revizio bat. Aspaldian ez dugu izan, Ez, nire itxatetu gau bintzat. Galturie! Bien! Seinale hona epaientzako. Libre! Bederatzi terditik. Gorka. Arbe! Barrura! Jokine. Horre! Ies egin dio pilotak. Jokine. Bieta hu. Eta gaur beste, momentuz ez diefungo. Zalantzitxeko da. Ez dute esmorik. Horre! Bueno, ez dute esmorik tantua beraien. Ez dute beharrik, hori da. Ez dute beharrik. Tantua beraien zati izan da, eta sakea, oraingoan lehen bizikoan ongi neurtu du, Ladutxek. Zortzitik atzera. Eutsi Gorka. Saski muturraz. Jo, ez zinerran ditu, iru eta huts, orain arteko iru tantoak, Lapurtarrentzat izan dira. Nik bestot, pelota honekin bikote berdie lasai jokatzen da bela, eurek alge itxua daukie bikote naranjie paino, Ladutxek Jokinen aldien beste bizitasun bat emodutze pelotea, eta atzien
Gorka eta Manzin artien ez dut uste aldean diri daunik, ez? Bisek di oso molde antzerako pelotarisek eta batak bestie gailenduko dau tanto batzutan eta Andrebes beste batzutan. Lido! Aire! Ez! Mikel! Arbek sartu nahi zuen. Ezin izan du eta erreboterako aukerari gabe geratu dira bata zein bestea. Bai, eta pelota honek eskapada pizkat hartzen dau, oin ikusi dugu ez, errebesez hor, gero errebotetik ez da bape urten, txik-txakin dau, eta jokinek izautzen lehen Manzi hori ez, jauzi itxen da, bueno, eskapada horretara itxi lortzen da ben. Sokora, hor ere ez du bat ere asmatu, horre gutxiago Ladutxek. Eskura etorri zaio ba. Bai, gainera, jokin txapelketa zuen zierre ikusten gabiz hor, ez da bilela engainetan, eta gainera, barrure botatzen da bentanetan, beti angulu harrapetotze. Zikieran barrure jungo bazien, baina hor kantxardire urtgatzeakoz eta aurrelari xeltzeko erretzauek die, kasu honetan, Ladutxek sartu ezarren. Xavier, aldamenean lagun berezi badaukat, Aritz Gerrika Etxebarria, Gabon. Gabon. Zer modu zaude? Ongi. Gaur liburu berezi bat ekarri duzu Gernikara. Zer da? Erakutsi guzu. Nik egindako albuna argazkiekin eta sinadurekin. Eta sinatu aldizute puntistek. Bai, askok. Erakutsi guzu. Noren sinadura dauzkazu? Hemen Olaranena. Argazki eta guzti. Bai, hemen Goiko. Hemen gero Leke. López. Erkiaga. Eta sinadura jartzeko txokotxo eta guzti. Bai, denek daukate txokoa. Baina zer nolako lan hartu duzun hau egiten? Nire denbora libretan azten naiz hau egiten. Eta astelenero etortzen altzara Aritz Gernikara. Bai, astelenero. Ze puntista gustatzen zaizu gehien? Ez que ez dizute entzun. Ze puntista gustatzen zaizu gehien? Nor animatzen duzu? Goiko. Goiko? Zer dauka Goikok? Niretzat lagun ona da eta asko gustatzen zaizu. Eta gaurko partidan nor animatuko duzu? Orain Ladux eta Gorka. Primeran Aritz, segi gozatzen eta betetzen, puntista guztien sinadurak eskuratu arte. Eskerrik asko Aritz, hori da. Zaletasuna eta txokuntasuna. Bai, oso albun eleganti izena. Bai, horixe. Ez kromo eta ez kristo, noberak egin, noberan argazkisek ipini eta txokotxo bat, sinadurentzako eta oso elegantia. Oso dotore. Eta zer nolako ilusioa duen umeak. Atzelariak borrokan. Berandu heldu da Mantzi eta errebotean ez du aukerarik izan. 5-1. Bai, eta partidua zer horretan oso dezeroz ikustot Manzi, leku egaldute moduen, ez da ondo identifiketan pelotien nora jungo dan, eta hor bixen bitxartien pelota desente sartu jaku ez. Venga! Ongi kendua. Aire! Anoi! Eroritakoa, ondo jokin. Aire! Diegozka. Mantzi. Anko! Oi! Arrotu eta ongi atzeratua. Ladutxen errebotea. Barrura. Mikel. Aire! Anko! Ezin Arbek. Zegoen Mantzi. Eroritakoa. Ikain. Gorka.
Aire, info! Hagau pixkat! Hoi! Venga! Erkiko Pagora, Ogain arteko tantori gorrena jokatzen ari dira. 23 pilotaka da. Venga! Ara! Eskuko pilota zuen. Atzelari Lapurtarrak. Zerregin pentsatzen ari zela, erori egin zaio. Eta hor dituzue, aita eta anaia. Johan, partidu gazi aurretik goikokin eta ensaietan egon da, etorren azteko semifinal horretara begi, eta bueno, bintzete viaji aprobetxau da, Arberen sakea. Aire! Venga! Erki Mantzi. Aire! Hoi! Hor! Bido! Lastia! San! Atzera Ladutxek. Venga! Aire! Hagau pixkat! Aire! Altura! Gorka! Amaikatik errebesez. Amaikatik Mantzi ere. Anko, Bido! Sartu! Aire! Aire! Hoi! Venga! Aire, Anko, Arrotu eta Gokaiko! ongi atzeratu du. Aire, Jokin! Jokin Bila. Ormabiko bikaina benetan. Oraingoan bai. Oraingoan erremate zoragarria egin du Markinarrak. Txaparen gainean eta sarean sartu gainera. Bai, eta hau da berak indida bena, hau da berak dauken arma printzipala, ez dut izango bakarra, baina hori da Jokin Arbe zautzen da benak, hau da, berak kostaue dauke, berak tantu gehitzeko errestasune dauke, eta hori aprobetxau bidau, ez, pixkat Mantzik tantu edo mieti lortzen da eta berak horra hurrin hartzen da zalantzaik gainez eta tantu amaitxu. Torri nebaz! Aire! Bien! Erki Mantzi. Ale! Eska bat asentatu da, motoritua da. Ba, pare bat tanto pelota hau jokatu txue, hor pelota gatz batzuk bezartu txu, eta ikusten dago ez, konfianza pixka gehitxu hartu daula, nahizte da. Pelota hau ezin sartu. Famatzen hasi orduko bat galdu. Azotan gertatzen zaigin modu. 6 eta 3. Venga! Ezente behartuta. Aire! Bido! Aire! Hoi! Unpagora nondo Mantzi. Baina goiko txapara joan zaio bete-betean. 7 eta 3. Erdixan, erdixan. Jokinek altzetako esatotze, eta berak gora jugako nien erdixen jota hemen peloti ez doi bat bebeatzera, eta erdixen baino goratxo jobiko dago. Eta Ladutxek lehenengo gizakik pasatata ero, ondo batetan, Bai. Hartu dio neurria. Pilota berriarekin da noski zailena. Bai, eta partida serio bai, lehenengo zakiek, ensaietan normalien, zaken batu beste probeta zu, baina konfizantza hori hartzeko beste ez, pelota erabiltzeko pelota batekin gainera, eta bueno, lehenengo zakiek ez bat erretzak izan. Ondo Mantzi. Luze. Barrura.
Sartzeko, esan dio. Irea du. Gorkak. Ludori. Baina honek ezin izan du, baztertu egin zaio. Laugarren tantoa, honen bestez. Laranja kolorez diarduen bikotearen zat. Arberentzat eta Mantzirentzat. Bai, eta... Ipestot bikote berdian pelotia eta da dela. Pelautekun bai. Vale, venga, adi horra. Eta ber, pelota bardinaz, harina berotu eta eurek aukera gehiago dukien. Gora. Zuzenean gora bai. Hiru galdutako baditu Mantzik. Eginik gabe. Gorkak egindako bat, galdutako bakarra. Enda biziko jokoan. Alde ederraren jabe dira. Ladutxe eta Gorka. Gogoratu. Bat ere garaipen. Da, 17 minutu partidak. Serio jokin. Labur geratu zaio eta bigarren. Garbi. Espero baino laburra geratu zaio. Eta bigarren punpa egina zuen pilotak. Saskia zarrapatu duen erako. 9-4. Ladutzen sakea. Ustekabean harrapatu egin du, baina arroxa marjoa izan da eta hanka harina ditu. Oso Ladutxek. Erra zeldu da eta gero dena alde zuelarik bientarretara erki moztu du. Xavier
Hemen armaietan beste protagonista berezi bat daukagu. Zaira zangitu da bera, zineman lan egiten du, zuzendari ordea da. Zaira, gabon. Gabon. Zuzendari ordea lantalde erdiarekin zer egiten duzu hemen Gernikan? Bai, hemen gaude zuzendaritzakoak, makillaje eta pelukeriakoak, prestatzen gaude peli bat Gernikan, eta zen dugu, ze plan ezin hobea hemen partidua ikustera. Eta zer iruditu zaizue? Ba, hemen gaude gozatzen, hau da kriston showa. Lehenaldia alda, Zaira zure? Bai, zuzenean ikusten dudala, bai. Eta zuentzat ere bai, para vosotros también es la primera vez que estáis aquí en Guernica y que veis este deporte. ¿Qué os está pareciendo? Pues me encanta, es la primera vez que lo veo y me está encantando, me parece curioso. Os estaba escuchando, ¿con quién vais? Yo con el Real Betis, balompié. Bueno, promozio pixka bat egiteko ere aprobetxatuko dugu, nola izena du pelikula kesama daiteke? Bai, pelikula da Los Últimos Románticos, eta da Txani Rodríguezen novelaren adaptazioa. Eta datozen hilabetetan hementxe izango zaituztegu Gernikan grabazio lanetan prestatzen, ezta? Hori da, hemen egongo gera, bai. Ba, mila esker, gu pelikula ikusteko desiatzen. Eskerrik asko denoi. Agur. Zaira zangitu eta hainbat lankide gaur hemen. Eta horietako batek ezagun zuen nongoa zen. Bai, pentsetan egon naz hori andaluze bada bat, eta gero argitxu gozku berak. Beno, gehiegi eta errazegi galtzen ari dira. Neurri hartu ezinik eta dabiltza. Arbe eta Mantzi, lehen pilota bat laburrei geratu zaio atzelariari, gero Jokini berari, bueno, oraingoan errematea txokora, Gorka geltzerik ez du izan, 5-11. Aire! Ven, altura! Ido! Libre! Aire! La dutxe gatzera. Sale, geixo! Venga! Aire! Venga, seu! Aire, Mikel! Eskuinez mutriko barra. Ormabikoa. Edarra. Eta tanto dotorea. Barruan harrapatua zeukala ikusi du. Eta oso ongi egin du Ormabiko. Bai, hor oso zabalien hartu dau, ladutxe barruen dauela ikusi dau, eta pipareta ondo markau, labur, eta 6. tantu eurentzako. Dotore. Aire! Venga! Lido! Libre! Lauzen bila mutriko barra. Aire! Eutxi Gorka. Pagora nongi Mikel. Hanko! Bajau! Libre, o si no... Sale! Paro! Gora. Oso gora joan zaio pilota hori. Getari harrari. Venga, Hortxe, alturia. Perfecto. Venga. 7-11. Bai, eta hor, opari oso handixe erasora pasetako aukeri euki dago, eta oso gora joako, eta beste tanto bat naranjentzako. Ea, Mikel. Hala. Rie. Voy. Bien. Aire! Horri bizkat. Aire! Arbe. Hanko! Errebesez atzera. Ongi Gorka. Baina goiko txapara joan zaio bete-betean pilota hori. Haze txapautxa atera duen. Bai, eta biatzelarisek joda beia. Bai. Ez da hori sarri ikusten. 8-11.
gerturatu dira. Oraindik ere zail baina. Gorka. Ladutxe. Azpi digatzera. Kumpalaster ezin. Mantzi. Aire zan, baina aurrera junde. Lotian behia. Geldik itxain dutze, pelota horri eta botelazten zartu berzen dago. Eta beti zailtasun erantzi bat izaten da hori. Hore bat pauso aurrerago behartzuen. Eta larinen pilota ateratzea erabaki dute. Ba, bikote berdiek pelota bajue nahixa dau, ez? Nik ez dut ladutxe jokuen gehiago sartzen da, berak ahala gehiago erakusten dau, eta berak dominatzen dau, ez? Atzien lehen esan dutena, Gorka eta Manzin artien, nik ez dut pegada aldea handirik ikusten, bisek alkar borrokatu aldabe, baina bai, pelota bajua hau batekin, ladutxe hor, 8 behatzi 10 kuadro arte bajatzen ikusi dugu, eta gero berak agintzen dau. Hori euren intereseku da. Aire! Aire! Hanko! Atento, Aire! Oi! Venga! Aire! Atzelarien arteko borroka. Aire! Arbe sartu da. Gora. Eta gora bai. Esko arrotu du. Eta errebotean gora aldegin dio. 13 eta 8. 8 eta 11. Gerturatzea lortu dute gaina. Luzegi. Arbe. Ormabikoa dotor. Zuen eta ez du barkatu. Ba, egoen engainau dago ez oinartetanak barrure botatxu eta ladutxek barrure juti erabaki dago eta zabalien zulo bat bize eguen. Jokinen biparet horretzako. Bai. Ongi jeitsi arazi, ongi markatu eta tanto. Nahi ogen. Erotio! Eta oin hor ladutxek sartzeko pelota argitze eta begiratu bestotze. Hori baino greina handiagoa behar du aurrelariak. Bai, bintzet, aurkarixa izakie behartzeko, badabe zalantza pixkat sortzeko, baina. Gorkak saskimuturra zukitu egin du. 10 eta 13. Tape bien, Gorka, tape bien, pardon. Arbe. Ongi kendua. Atento, Pasa. Erki Mantzi. Aire! Gorka. Atento. Miguel. Venga. Lido! Erreboterako utzi dute. Aire. Mantzi, ordu. Baina oraingoan ez du behar bezala. Zabaleratu, behar bezala markatu. Aire! Gorka. Aire! Pilota zainarri. Bai, hor, pelotakada oso hona bota Gorkak, Jokini aire kendu eta gainera baztertu Manzi pelota hori ezin zartzeko. La de ellos de antes.
Arberi sartzeko aukerarik ez dio eman, gero bote handia eginerazi eta baztertu gainera, hortxe guzu. 14-10. La vuestra la primera. Bestia, Bestia! Laranjen lehenbiziko ura. Ganó la segunda. Luze. Laugarrena. Bakarra geratzen zaio. Baina bat hori orain egiterik ez dauka. Ongi. Erkiladuz, atzera. Eutximantzik. Eskuinez Gorka. Ongi kontriko arra. Venga, Turia. Aire! Erki, Arbe. Para plaz! Go! Pilota alitzaia sartu du hor. Eta Jokin ikendu. Unpagoran ere, ongi. Miarriztarra, baina ondoren eskuinkadak. Gora alde egin dio, defentsan lan ona egiten ziarduen. Sinistu Jokin, venga. Seu, Voy, Seu, venga. A tu oído. ¡No! Aire, voy. Hora. Aire, Barruan. Erreboteko zulotik, eutxi Miarriztarrak. Eta behartu. No. Beno bat, dudantxean ikusi ditugu. Bilapurtarrak. Bai, sartzeko ezagutze Gorkakor. Ludo ez da heldu, eta gero eskapada pizkatekin itorria, pelota hori asko igonda eta Gorkak ezin. Amabi eta Malau. Beste hiru behar. Eraman, Ladutxen aukera. Moztu. Baina eskura eman dio. Erreboterako utzi behar Mantzik. Pila Laduz. Beste zirrizta bat. Hor gehiago behartu du, baina ongi Jokin. Ça tombe. Ouais, sinon. Bien, Gorka, bien. A tu. Ladutxe gatzera. Aguanta. Ondo, Mikel. Bien. Iau. Jokinek sartzerik ez. Mikelek eutxi nolabait. Laduz bila, ezin. Eta bote handia egin eta buruz gain pasatu du pilota horrek Gorka. 13 eta 14. Bai, eta hor, Ladutxek eukide euspare bat aukera tanto maitzeko, ez da pape behaz mau, eta gero hemen nik uste akatsa berana ala hor. Pelota horretara sartu imiban, Gorka danok ikusi huezala helduko eta beste tanto bat naranjentzako eta hemen dauzia.
Ladutxek oso luze. Barru! Lasai! Arbek barrura. Mucho. Aire! Gorka! Aire! Ez? Eroritakoa. Oso ondo. Aire, Anko! Aigo! Lasai! Zeu! Venga, altura. Sale! Bota! Ai! Atzera. Venga, Euti! Aire! Errebote ona, eta tanto. Amalauna! Errebote ederra izan da. Pasatu egin du Gorka. Eta beno, ekarri dute partida. Bai, gatzen agatzako amaitzie, baina etorri di, 10-tik 14 arte etorri di, eta oina ber, zeta amaitzie lortzen da ben. Ai, duzira! Gorka! Venga, Jokin, Gustura pilota zaleak, txalloka. Luzegi. Lehenbizikoa du. Erki kendua. Gorka. Oi! Ondo Jokin! Oia! Aire, ote! Aire! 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 Mantzi. Egan indau pelota horrek. Errebotea tualere. Ladu. Aurrean eginerazi dio botea. Zai jarri dizkio lanak, Bai, aurreko pelotak adie Gorkan oso ona izen da, egaran indau, eskapadi hartu dau, alanda guzti eruti lortu da, ero Ladutxe perape eskumiaz, Bixen tartera hor, aprobetxau dau pelotik, eskapa bizkat hartzen dau, da goitxi bera bota, Bixen erdire, eta hor, bote laster oso pelota gatsa ipinuntzen mantiri. Hor, pilota hori larri erreboteatu du, atzeraka etorri behar izan du Ladutxek, eman egin dio, eskapa dezente hartu du. Aurrean egin dio botea Mantziri eta zaila zen errenditzea ezin izan du 15 eta 14 aurrerane. Ludovic, 15-14, os ha costado cerrar ese set. Sí, es el problema de todo el deporte. Empezamos súper bien y a este momento que tenemos que hacer mal doble veces. Ellos al contrario juegan sin miedo porque estábamos súper adelante. Y bueno, finalmente 14 iguales por una vez. Se pone para nosotros, entonces estamos contentos, pero tenemos que jugar mejor si queremos ganar este partido hoy. ¿Qué hay que mejorar exactamente? El saque, primera cosa, el saque. Porque si saco bien, luego el partido se puede seguir. Y normalmente si saco bien, y paso Arbe, porque si entro al saque, remata súper bien. Entonces, primera cosa, pasar el saque. Y luego tenemos que hacer menos falta. Eskerrik asko Ludo, zorteon. Eskerrik asko. Ladutx, sake zarazoak izaten ari da bai. Lau baditu jada luzegi ateratakoak. Ladutxek 6 egin eta 3 galdu orain arte. Arbek, 4 egin eta 4 galdu, erdi eta erdi. Gorkak, 2 egindako ditu, galduak 3. Eta Mantzik, egindakoak 4, galdutakoak 3. Ipareta doktore bat egindakoen artean. Ladutx barruan harrapatuta zuelarik. 15 eta 14, eta bueno, bi pikote hauen helburua nagusiki garaipena lortzea ere bai, baina nagusiki behintzat beste itxura bat ematea zen. Arbek eta Mantzik txapelketan jokatu zuten lehenbiziko partidan oso itxura kaskarra eman zuten. Lehiakor izaterik ez zuten une batez ere lortu. Bueno, bigarren partidan beste itxura bat eman zuten behintzat. Hirugarren honetan
zer diozu, Jon? Ba, bueno, nik pizkat gehitxu espero neban, igual batez behar bengaitxik, ez? Hasieran be komentago, berak aurkezpen bideo hortan esan dago, berak bota eta bota ingo da bela, ez dut asko errematetan ikusi, eta erremateu da benetan txapelketa osako tonikan, ez? Ez dago asko azertau, batez be hor barrure botatzen da benien angulu harrapetutze beti, eta aurrelari segelditxegakoz, egizea pare bat biparete itxule, eta lan asko eta itxen dabil, baina errematien estabil azketan ikuste txapelketa osako tonikan, ez? Eta hori da, pixkat aurrelari bati eskatu bihotzegune, ez? Tantuek amaitzie, eta batez be maila honetan, eta eurei tokau jakuen multzo honetan. Berak tantu amaitzen ez badau, bikotonek zegegin oso gitxi euken, eta hori dabil pasetan, ez? Ikusi dugu pixkat amaieran be, pixkat ausartau jogatu dela, baina nibestot hori baino ausartau jogatu dela. Berak arma bakarra dauke, tantu amaitzie, eta hori esplotetan ez badau. Badoa Jokin. Erki kentua luze. Aire! Bote. Bai, garbi xamarra izan da. Eta epaileak gainera oso... Venga, venga, zieratik, zuzen eduki du ikusteko ere. Ikusi eta entzun bisek india gainera. Hortxe oso ez dago zalantza izpirik. Pero errenditzea lortu du, baina aurrez ustaia jo eta kanpoan ibili zen pilota hori. Luze, bigarren pasa. Venga. Eidu. Libre! Venga, tú la pesca. Bien. Tuya. Ai. Lautxek sartzeko pilota garbia zuela zirudien. Azken unean basatzen utzi dio, bueno, Johan eta Logan. Anaia eta Aita irribarrez ikusi ditugu, ez du beraz deus izanen hortxe uzue. Oinean jodu gehiago, ez da? Albuen harrapautze pizkat nipestot, eta gero ona berantzako bai haidien harrapautzela. Anki altzetan egon da, ez da lurrien apoietan eukit, eta bueno, oin beruen ez dut uste arazo larrei eukut da benik, gero ja, etxera bidien seguramente. Ahora no, volverá mañana. Igerrikotzen. Ahora no, volverá mañana.
Hoi mantik esautzen moduen. Dezente eman dio, Bai, hor alboko partien emondotzen, eta oin beruen eutzikotze, baina gero igarrikotze seguramen. Atento, Libre! Ez! Eutzi! Pasatu egin du gero Saskiaren kanpo aldearekin jotzen saiatu da ezinezkoa. Bai, hor, Jokinen libre zautzen ikusten izena peloti egaran doila eta atzeko ormara alduko ala, eta berak gelditzu da, ja, libre zautzen eta ja deseinin da esan dugunez, pelotaka bertatik, eta ez. Jarraitzu izen baleu, emongotzen astixeko loketako, baina manzik airea sartuko batzat emon dago, eta gero ja ezin izen dago errekuperau. Eta oin bikote berdiek, barri do pelota barri. Venga, 1-6 berrixa, ba! 1-6. 1-6! Argi, Eta pilota berria. Eta horrein sakearekin, pilota berria izatearekin, berriz ere arazoak izan ditzaken du, ongi kendu du hori. Abemoa, Lido! Aire! Venga, altura pixkat! Toa! Bueno, ez batak eta ez besteak. Honek ere ez zuen, berez misterioa hundirik. Ez hor eskapada pizkatekin etorri da, baina gorka bote korridora oso ondo juten da, eta pelota horrek ez euken paperen misterio. Venga, ontsa gumiga, Basen, Venga, casi enough. Ez da bat ere txokun moldatu. 3-1, Laranjak aurretik. Atzera Ladutxek, eutsi. Ongi gorka. Venga! Aire, si no! Venga, aguanta! Aire! Ketan! Gorka. Aire, voy si no! Venga! Ato oído! Libre! Venga, Turie! Vale! Aire! Eskuinez. Aire! Miarriztarra. Jokin. Erasa. Bote egin arazi eta behartu du. Sartu! Ormabiko ederra. Arberen hau. Oso albotik egina. Ez ezertarako aukerarik eman Ladutxi. Ondo, Bai, hor, ez ustien harrapo duen ikustez, Jokin barruen, eskumiaz, hor, alboko posturatik, ez dut uste inok esperoanik bipareta botatik, oso ondo botatu da beste tanto bat edo. Atento. Barruan. Eta ezin. Mantzik. Ez duda, hostia. Ai, ozime, joare. Ez dudarik egin. Venga, nebria barka. Venga, berrixa, Venga, guazen hor. Ongi kendua. Atua! Aire! Tara plaz! No! Ladutxek erreboteatu. Arbe! Zokora. Itxo! Azeankak, Tanto. Azeankak eta tantoa. Azean beraien gainera. Bai, hor, pistonankak erakutzitzu beste behin Ladutxek ez. Oinguen bintzet, Jokinen erremate hori barrure junda, ez dotze angulu harrapau, eta hor ikusi dugu zerago zaitasunetan ipini daben Ludo, baina, bueno, honek hanka oso harini dauk ez, eltzi lortu dau, pelotiek gelditzi ez, hor,
esker horman kontra eta pelota hori gelditzi oso gatsa da, eta gero bota da ben errebez hori, Manzi oso atzien harrapa dugu, eta tanto euretzako. Venga, peor, venga! Ezin Gorkak, 5-3. Elena Barrenetxea, Gabon. Gabon, bai. Durangotik Gernikara etorrita beste behin zestaz gozatzera, ez da? Bai, azkenien esperientzia eta partidu ikusteko zuzenien, eta hurbil gauz, hasik ikusteko prest beti. 5-3 orain artekoari ze tankera hartzen diozu? Bueno, hasieran emon dago Arbe eta frantzesak errez irabazten zoizela, baina azkenien Arbe eta Manzik hartu egin dabi, eta momentuz partido hor dabiz, eta hori emozionante. Elena, zuek Euskadiko txapelketan murgilduta zaudete, ez da? Bai, ontxe hasiga jolasten, bi partidu duten doguz, momentuz pozik, eta hori jolasten. Zorterik onena, Elena, txapelketarako. Eskerrik asko. Durangotik, Gernikara etorria. Amar terditik. Gorka. Bien parlé. Esan. Aire. Sartu. Encore? A toi. Esketan. Aire. Libre. Ikutu nago, ez? Bai. Entzun inda. Bai, entzun egin da, bai. Garbi xamar entzun dugu. Eta hori, oso lagungarri da noski epailentzat. Bai, epaileek seguramente ez da guk daukegun entzumen hau eukiko, baina bai, entzungo ban berape eta bai, oso harri. Horrak zerrepika. Jota, hori eginda. Jokoa berdintzeko aukera. Erdek, txokora bikain. Ongi jokin. Hor. Bai, eta hori da imida bena. Gainera, ladutxek lau pasa dauke, ez aukera gehi aukiko dago, eta hor... Adie. Aire. Ez. Ale. Jota zailari eutsi dio, Mutriku Barrak. Gorka. Aire. Aile. Ue. Zeu. Aire. Hostia. Aire ezin eta errebotean ere. Aire, esan dio, aurrelariak. Bai, baina beste behin eskapadi hartu du pelota horrek, egan indau Mikelek pentsau baino gehiago eta gero bueltan. Eskapadiek itxita moduen, errebez ez txik-txak. Ez txik-txak perfektu, baina bueno, hor gitxi urtetzen da eta Manzik ez da hori irakurten jakin. Ongi kendua. Negatura bizkat. Aire. Altura. Aire. Lento. Aurrera begire. Utsa handia egin du hemen, Mantzik. Nik ez dut ladutxei begire gondala ber nora doien zer bota erabakitzeko eta peloti epizkatatzera gelditxo gako. Aber hemen ikusten dugun. Aurrera begire gonda. Hor ikusi da bai. Ero sumatu. Atoz jaun Andreogados. Aire! Bote. Epaileak argi adierazi du. Gorkak be lagundu utzera bakitzi hartzen. Neu atzatuko na, bale? Baina azeratxua. Zalantzari gabe. Gelditu egin da erabat eta berak aitortu du. Jain, pelotia bizetan, tio.
Ongi kendua. Aire! Ale! Gorka berandu heldu da, baina ongi moldatu Punpalaster. Atzera Arbek. Zeu! Dale, Jokin! Bi! Ale, ando! Venga, aire! Erki. Aire! Aido! Aire ezin, Ladutxek errebotea. Ongi Mikel. Horma bikoa kanpora. Aserre bere buruaz. Atzelari Lapurtarra, 8-6. Aurretik dira. Bigarren joko honetan, Arbe eta Mantzi. Lehen da atzelariek, Gorkak post egindako, galduak 8, Mantzik 4 egindako, eta 3 galdutako. Xavier Jon Tamborindegi daukagu aldamenean, bera aritu da oraintxe Ladutxe eta Gorkarekin hizketan. Jon, Gabon. Gabon. ¿Qué les has dicho? Yo nada, pues estaba con el padre de Gorka y pues pocas cosas, pero yo creo que sobre todo quieren confianza y pues es un poco complicado hoy porque el frontis está con humedad, entonces las trayectorias son difíciles para anticipar, pero tienen que disfrutar de este momento con el público a tope y pues hay que ganar, pero a disfrutar también. Eskerrik asko, Jon. Zuri. Jon Tamborindegi, Lapurtar puntista gaur. Lapurtarrei laguntzera etorririk, eta ikuskizunaz gozatzera. Eta, bueno, eskapada maisamar hartzen duela ikusten ari gara, eta, bueno, ez eta pixka bat izan daiteke. Bai, ez dakit nik ez dakit frontizana dan, edo pelotak eurek dien, ze aurreko partiduen ez dugu horren beste igerri, pelotan batek edo bestek bai, baina ez dakit igual pelota barrin batzuk eta izango itxue probetako eta ondinoke asentau bari dauzelako, ni pestot gehiago izeleikela igual hori, ez eta zune baino, ez dut aurreko partiduen ez dugu horren beste igerri, eta hemen pelota ia danetan ikusten gabiz. Ongi ladu sorain honetan, guztiz ustekabean harrapatu gaitu guztiok, lehenbizikoa Arbe bera. 7 eta 8. Eta ni besto duen bikote berdiek pelota bardina eta bela, bai, hor. Mantzik ezauzko baietz. Goxo. Hemen distantziak handiak dira oso. Abiatu eginda, saiatu eginda baina. Gero, Ladutxek ezin
airerik kendu. Ondo Jokin. Bai, hor. Errestoan egin duen laugarren tantu. Ladutxek nahiko sake kaskarra eta dago hor, oso laburre gurutzatu baku eta Jokinek ez dago alperri galdu aukera hori. Jokin iztizutako berriz, Entzun, berriz iztizutako. Ai, pardon! Vale. Boom! Ongi. Atento, Aire! Altau pixkat. Aire! Venga, atento! Aire! Altura! Harto! Aire! Libre! Ezin Mantzik. 8 eta 9. Qué paquete, tío. Airo! Ja, Mikel, va! Errepika. Saski muturrazio du. Venga, va! Txokora, eta Ladutxek araz ondiak ditu aireak entzeko. Bai, eta hoen gabiz ikusten benetako Jokin ez, hau berak dauken arma nagusize, sakerreztu den hor sartu eta buruko minak ipini beste aurkari zei, eta hau da bilo ondo itxan. Akorda borraz, tanetan hartzen da, usize. Zaindu hori, venga. Bai. Perfect, bai. Venga, Erki egin ditu mugimenduak. Partidaren lehendabiziko zatian txokora egindako erremateetan ezker hor maiudu gehienetan orain hobeto neurtzen ari da. Erremateen norantza. Aire! Zeu! Aire! Aire encore! Sartu! Sartu agindu dio Mikelek, Jokinentzat, berarentzat ere etzen erraza. Bai, baina berabe leku txarrien egonda, pelotiek eskapadi hartu dau, bera gainetik pasetako arrisko handi zeuki dau, eta ni bestot Mikelek ezautela sartu airera heltzeko esperantza horrekin. Pero oso leku txarrien gatu dago eta ezin izen dut sartu. Oraingoan ongi kendua. Aire! Gorka! Aire! Harto! Eutsi Mantzi. Atu! Horri! Bien tartera, ondo. Arbe. Aire! Aire! Atu! Erki jarri du bote handia egin erazi eta baztertu. Atos jaun Andreo Gado sarrapatu dituzte lehenbiziko jokoan gauzak estu izan dira bigarren honetan ere bide berbera darama. Bai, hor Ladutxo oso ondo dabila aprobetxetan, berak eskumia sabiadurazko mototze, lehenengo zeteko azkenengo tanto bego gora torreaten nahiko antzerako izen da, aprobetxetan dabil eskapada hori, bizentartien peloti sartu da, atzelari zai, lan oso zaiek ipintxeko. Ezin Ladutxek, Eusarradi agindu dio Gorkak. Venga, hauxe ba. Aztertu egin zaio, berriz ere aurretik dira larreiak. Eta rebesia gota eskuina. Aido! Ai! Go! Aire! Oi! Es! Aro! Aire! Mucho! Haze pilota sartu duen, eta gero tantoa suerte handiarekin. Eta hemen begiratua, Jokinen Gorkari
Berak gelditzu be lurrien. Gelditzu da hor, errebote horrekin pentseto pentsatu dabela tanto ingo bala, eta hor, ikusten dugu ez, lurrien gelditzu da, eta gero ikusi da benean hain motzoela jaikin da, baina ja berandu zen. Pilotak abiadura handiak iez eraman hor. Hain berandu jeikita erreakzionatzeko. Aire! Aire! Arbe! Ué, vas. Bien. Seu! Venga! Aire! Seu! Aire! Mucho, Joaquín. ¿Gorka? Bien, bien. Gorka! Seu Miquel! Aire! Chino! Udantxean ikusi dugu Ludo, sartu utzi, atzelariak ere nahi badu gemenago, esan dio, baina sartu eginda eta ezin. 12 eta 11. Bai hor, zalantza horretan altura neko txarrien gatuako pelota hori eta ezin izen dauz hartu. Sake hau izango da partidako 350 pilota. Pilotaka da. Aire! Mucho! Erki joki. Aire! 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 Hostia. Chino! Punpalasterrongi. Hor ere eman dio. Biladoa. Eta dena alde. Doktore pausatu dutzokoan. Zeinen Erki. Lehenbizi eman, gero bila ongi joan. Eta bukatu. Bai, tanto perfecto jokatu dago ez, hor oso listo dabil, erdize oso ondo topetan, oingoen betopo dau. Bikote naranjiek pelotie eruti lortu dago, baina gero zuzen junda aurrera, eta ez dakit hor, bi kuadruen hartu dago pelotie, eta goxo amaitzu dago. Fermin Etxegoien, Gabon. Gabon. Zer moduz? Oso ondo. Lehenbiziko aldi alda hemen Gernikan Winter Seriesa ikusten duzu. Gaztean, izan ginen, bertan bera gehatu zan ba partidua, zetazuna zela kauza, eta errepikatu egin dugu, eta hemen gare, oso guztua, bai. Gaur bai, behintzat partidaz gozatzeko aukera izaten ari gara. Gozatzen ari alzara? Noski, bai, hau da, bueno, ez, nola esan, nekez imaginatu plan goberik. Aztelen buruzuri baterako, ba, hau da, oso gauza berezia, oso ederra, Bilbotik etorri gara, eta... Zerbaitek harritu altzaitu edo zerke... Alako batean izan ginen, gaztapenetan gau hasieran zela, izango dizut, 10 bat urteak izango dira, orduan etzan de Winter Series eta deitzen. Eta orduan ja ikusi genuen, hemen sortzen ari zena, gauza handia izan zitekela, eta ikusten ari gara baietz, ez? Benetan badela handia, giro oso polita da, eta... Eta oraindik bidea hasi besterik ez da egin, ea Winter Seriesak luzaro irauten den. Eskerrik asko, Fermin. Zorregatik. Gozatu. Fermin Etxegoien idazlea. Adiskide oinatiarra lehengoan hemen zen, ez zuten suerterik izan. Baina gaur, eskaintza bikoitza, eta gauzak estu ladutxek halako tantoa jokatu eta gero, pasa ez, sake laburregia atera du. Orain, erreboterako utzi behar eta ezin. Beno ba, lehenbiziko partidan, lehenbiziko jokoan 15 eta 14 irabazi dute berdeek. Bigarren honetan ere, gehienez, bitantoren aldea izango da. Bai, eta 14 neitxie ez harritu. Daroien dinamikan aspaldi zen, berdinketa da biz, eta esan harritzeko izango 14 neitxie. Venga, seguridad, Ongi kendua. Gorka, aire! Dale! Errebote Arbek. Ederra. Erdibidean harrapatu du Gorka, 14 eta 13. Bai, hor jokin oso inteligentea bilez, errebote tietoketako nien lurrera botatzen da, eskapadori aprobetxeten dau. Ladutxeik airiek endu eta bizet hartien peloti ezartzeko.
Arbe. Eutximantzik ladu, aukerakoa du. Ez du ba. Erremate txukuna ere egin. Pauso bat bera eman gabe eskura etorri zaio Iokini. Gero abiadura bazeraman. Efektu handia ere bai. Dirudien bezain erraza ez da. Hori errenditzea, saskian errenditzea. Baina eskura eman dio, Hoize da gakue, Xabier, nik bestot Ladutxek intentzio osoz bota da bela aldrebezko biparet hori efektu hartu da izen eta pelota hori badakizelako oso gatsa dela sartzea. Igual ez da nahi beste zabaldu, erdi urtotze, baina intentzio hori izan eta tantu lortu dau. Amalauna Jaun Andreok. Gorka. Ladutxe. Atzera. Indarrean. Ezin izan dio kendu atzera Ludovicek. Beste aukera bat. Atzera. Ongi Mikel. Pilota zaila sartu du. Erori eginda. Gorka. Unpagoran ongi. Miarriztarra pasa. Haze pilota sartu duen. Atzera Ladutxek. Txarra. Oso txarra ere eta lehen da biziko jokoa bezala. Bigarren hau ere 15 eta 14 eta gura bezala. Hau ere Lapurtarren alde. Bi eta irabazirik multzoko 3. postua berenganatu dute. Ladutxek eta Gorkak. Biak ere oso pozik lehiak eta garrantzitsu honetan parte hartu alizateaz. 3. jardunaldira aukerari gabe iritsiarren eta tira. Arbek eta Mantzik ez dute garaipenik eskuratu, ez dute jokorik ere irabazi, baina tira, behintzat, 2. eta 3. jardunaldietan beste itxura bat eman dute. Ba, ni pentsetot, lehenengo partidue aztute, lehiatu bintzete inda bela, batez be gaur. Baina bebai onartu bida oso multo gatxa eukida bela, ni pestot beste multzoen egon bazien, euren mai erakusteko aukera gehiago bela, baina, multzo honetan tokau jakue oso bikote gogorrak eukitxue aurrien, eta pena bat izen da eurentzako, ez? Hemen doaz. Lau pilotariak, Usleen artetik. Borrokatu bai, lehiatu bai, irabazterik ez dute izan Jokinek eta Mikelek. Bebetik hasi behar izan dute. Roan Matariko lehiak eta irabazi behar izan zuten honako aukerak izateko. Ura irabazi zuten, 3 partida jokatu dituzte, 3 galduarren. Hemen parte hartzea bakarrik ere, ja asko da antion. Bai, nik pestot eurei Roa Morira ziarin kriston ilusini zela ez, azkenian pelotari moduen dano nahi dugu txapelketa honetan egon, hau da gaur egun reperkusio gehien daukena, eta oi hartzun gehien dauken txapelketi ez, nik pestot pelotari askori eta askori gaur egun ezaten motezu ze txapelketa jokatu nahizu hau da, hau da dano jokatzen nahi dugun txapelketi, eta bertan egotie, sari handixe da ez, gero ja, behin bertan egon da, gehizan nahi dugu ez, beti bintzet itxura hona emo, partiduek irabazi, zure mai erakutzi, eta bertan urren gortien begon aldo zule erakusti, eta, ez da hori euneko unien bete, baina, ez dut uste itxura txarra mondabenik bat ez be azken 2 partidu honetan. Lehen bizikoan ohartu zirenerako gainetik pasatzitzaizkien aurkariak, tira, 2. Kontu bat izan zen, gaur ere bai, baina garaile pilotari hauek. Ludovic Ladutx eta Gorka Sorozabal. Ane. Bai, hemen txaldamenean dauzkagu Gorka. Hoy sí os vais a casa con una victoria. Zorionak. Gracias, estamos contentos.
Justo hoy también, pero ya estamos contentos de ganar y ya acabamos una buena nota, entonces estamos contentos. Ludovic, hoy en los momentos claves habéis acertado. Para una vez. Teníamos que hacer eso los partidos antes, pero mejor que nunca, ¿no? Ha sido un partido muy reñido. Está difícil de jugar en esta condición con la humedad. Bueno, es difícil para los dos, por eso que intentamos de hacer algo, pero finalmente yo creo que lo que gana es lo que hace menos paros. Saqué un poquito mejor afortunadamente cuando se acabó el segundo set. Bueno, finalmente salgamos con la victoria, pero podemos saludarte la participación de Arbe y de Mansi también, que lo merecen. Gorka, en los dos últimos partidos sí habéis competido, habéis mostrado vuestro nivel. Sí, intento de jugar a mi mejor nivel. Entonces, se pasa bien, no sé qué decir por esto. Gorka, ¿qué valoración haces del Winter Series, de esta edición? Un poco de pena porque salimos del grupo, pero bueno, una experiencia muy buena. Hemos aprendido mucho. Igual se ve en los últimos tantos hoy y por eso estoy muy contento. Ludovic, te haré la misma pregunta. ¿Qué valoración haces del Winter? Pues es una experiencia increíble para nosotros. Desde el principio de este torneo vivimos en la televisión y yo creo que cada jugador de Rayalay quiere participar en este torneo. Entonces para nosotros es como un grande honor. Salgamos con mucha pena en la calificación, pero bueno, lo vimos que no podemos hacer más. Es una pena que salgamos hoy, pero bueno, es un honor de jugar este torneo y nosotros esperamos jugarnos para el próximo que viene. Eskerrik asko mutilak eta zorionak egindako lanagatik. Eskerrik asko. Muchas gracias. Beno, gaur lortu dute gainera, aurretik Ladutxek berak esan digu, hor lehiatzen ari gara, baina une gakoetan ez dugu asmatzen. Eta, bueno, gaur bi jokoak ere, tanto bakarraz irabazi dituzte, gaur lortu dute helburua. Hauxe da, Jaun Andreok, partida honetan aukeratu dugun tantoa, tantorik onena. Lehendabiziko jokoan ari ziren, sakea atera du. Arbek, Ladutx aire sartu da eta atzeratu, eutsi Mansi. Ladutxek atzera. Erreboteko zulotik, lanzailean, ongi mutrikuarra. Sale, geixo. Hemen errebote luzea Arberentzat. Horta ere, sendo. Mansi. Atzelariak borrokan. Eta hemen begira. Barruan harrapatua zuela ikusi du. Eta bi pareta doktorea jo du Mikel Mantzixidorrek. Horixe izan da gure aburuz. Partida honetako tantorik onena. Eta estatistikek utzi dizkiguten datuak berriz. Hauexek. Aurrelariek. Ladutxek eginak 13, galduak 8. Atzean egin ditu gehienak 8. Moztuta egindako 2. Iparetaz egindako bat ere bai. Arbek 10 egindako eta 4 galdutako. Errestoan 5 egin ditu. Atzean 3. Eta biparetaz beste 2. Gorkak 9 egin eta 7 galdu. Berak erabaki du azkenean tantorik gehien, ez Ladutxe gehiago. Atzean egindakoak 7. Txitxak txula bat. Eta moztutako bat ere bai. Manzik. Egindakoak 3 izan ditu, galdutakoak 4. 3 horietako bat izan da, guri beste gustatu zaigun ura, 2 atzean eta bestea 2 paretaz. Baina garaipenak ies egin die. Hor
Eta 11 minutu eta 11 segunduko iraupena izan du 381 pilotaka da. 15 eta 14 eta 15 eta 14 piloko eta huts lapurtarrak nagusi beraz eta multzo honetako 3. postua beraientzat. Azken puzkeratu dira Markina Semengo aurrelaria eta Mutrikuko atzelaria. Antxon Alberdi eta Nemuru Amendiaraz eskerrik asko eta zuei pilota zaleoi, gogorazi nahi dizuet, ostiral larun bat eta igande goi mailako eskupilotaz gozatu ahal izango duzuela, eta datorren astelenean izango dela, hemen Gernika Jaialai pilotalekuan, Armaiak noski mukurueteak direlarik lehendabiziko final erdia handia, batetik Goikoetxea eta Lekerika izango dira, bestetik Johan eta López. Pasa asteon, izan ongi! Gabon pasa!